Javier Arrizabalaga nahi dugu gaurkoan omendu, izan ere beragabe ez genulako feria hau gaur egunean den bezalakoa ezagutuko. Haren senitarteko entzako badugu oroigarri bat eta Maialen Gurrutxaga alkatearen eskutik jasoko dute Elgoibarko udalaren plaka eta lore sorta. Txalo bero bat. Jendaurreko lana egin du eta baita atzekoa ere bai. Euskal Herrian egin diran azoka ezberdinetara joan izan da, bertako ekoizle ezberdinak ezagutu eta ona ekartzeko gonbidapena egiteko. Azken 16 urtietan Kalamua elkarteak antolatzen ditun San Bartolometako eta Gabon Sarferixako gazta lehiaketa izan ditu kutxunenak. Adibidez, epaile gonbidatu guztiei ere bera enkargatu izan da, telefonoz deitu, esplikatu, kontatu eta txapelketara etortzeko gonbidapena egiteaz. Aurten ere horretan jarraitu du. Eta ia datozen urtietan ere atzetik datozen Juanjo, German eta gainontzeko generazioei ere laguntzen jarraitzen duen. Eta gaur omendu nahi dugun pertsona, Agustin Irusta da, Andrea Arriolaren kultura zinegotziaren eskutik jasoko du udaleko plaka eta lora sorta. Hirugarren lagun bat ere gogoan izan nahi dugu gaurkoa, bera albaitaria izan da eta lanen dia egin du herriko baserritarrekin egunerokoan elkarlanean eta haiei lagunduz urte osoan zehar. Baserritarrak eskertuta daude harekin eta haren lana izugarri estimatzen dute. Horregatik omendu nahi dugu pertsona hau. Ganaduak ondo zaindu ditu eta asko salbatu ere bai. Eta horrek baserritarrentzat benetako balioa du. Haren dedikazioa eta konpromisoa ezinbestekoak izan dira baserri munduarentzat. Mendik aurrera Aldundian egingo du lan, baina gogoan izan eta omendu nahi dugu Pedro Erkiaga. Urtza Sarrion handia dugu gurekin. Alkateak Maialen Gurrutxagak emango dio saria, baita Amaia Barredo, elikadura garapen, nekazaritza eta arrantzako sailburuak ere.
€500 saria, txapela eta gara